Vale, kaixo. Gaur berriz azalduko dizuet nire kurribiliko bigarren atala, bia eta bide, izan ere, aldaketa txikitsu batzuk egin ditut. Eta, esango didazue zerbait aldatu behar badut. Berrerabiliko dut biako bideoa, egin nuen bideoa azaltzen, eta beraz, pizka bat pasatuko dugu, nik mikrozerbitzuei buruz hitz egitea pentsatu dut, eta, bia atalean badago editputleko bideo bat, lizentziatuta dago, nik egindakoa da, eta Creative Commonseko lizentzia dauka, eta bideoa bideoa interaktiboa da, eta bideoan zehar ikaslei galderak egiten zaizkie. Hori izango litzateke oinarrizko ezagutzarako eta sakontzeko ezagutzarako, mikrozerbitzuak nola erabiltzen diren eta apiak sakonduko dituzte. Orduan horretarako infografia bat egin dut, interaktiboa dena, eta azaltzen du zer den arkitektura bat, zer den arkitektura monolitikoa eta zer arkitektura, hemen zer gertatzen da adibidez mikrozerbitzuak erabiliz, zerbitzu bat ez denean, funtzionatzen usten duenean, eta hemen azaltzen du zer egiten du mikrozerbitzu bakoitzak, users payments, notification eta bar. Eta, adibidez, userra sekatzen badute, ikusten dute zati hau funtzionatzen duela. Osa, guztiak funtzionatzen dutela, ezta? Eta zer gertatzen bada payments mikrozerbitzuan. Zati hau esaten du, erori da, beraz, ez du funtzionatzen. Baina honako hau jarraitzen du funtzionatzen. Eta honako hau jarraitzen du funtzionatzen. Beraz, bada baiek ikusteko nola funtzionatzen diren mikrozerbitzuak, era praktiko batean. Gero hemen, badauzkate zer den apiak, eta zer ikusia daukaten Dockerrekin eta Cloudrekin. Gero pizka bat haiek dakiteko zergatik pasatu behar dugun monolitikotik mikrozerbitzuetara, eta gero apiak erabiltzeko zein erraminta erabiltzen dugun Postman. Eta infografia honetan saltzen du pizka bat ze kodeak ematen dizkigun erraminta horrek. Eta gero Postman nola funtzionatzen duen azaltzen dut, eta haiek egin ditzakete get request edo post request Postmanen bezala. Eta hor agertzen da, zer gertatzen da get request bat egiterakoan Postmanen, ez da zen nolako mezua ateratzen den, eta zer gertatzen da post bat egiterakoan. Eta hori da guztia, eta ere badago lizentziatuta, nik egindakoa da, eta Creative Commons lizentzia dauka. Eta, espero dut, honekin ja atala eginda edukitzea. Eskerrik asko, eta orain azalduko dizuet, bea zertan datzan. Eskerrik asko. Nik hautatu dudan gaia mikrozerbitzuak dira, eta ikasketa helburua ikasleentzat bada mikrozerbitzuak zer diren jakitea, maila desberdinak daude, orduan batzuek oinarrizko edukia lehenago ikusi beharko dute, zer den jakiteko, eta beste batzuek ja lanean hasiko dira hasiera batetik. Eta, zer dira mikrozerbitzuak? Gaur egun enpresetan erabiltzen den arkitektura. Orduan, helburua bada enpresetan egiten dena, haiek hemen ere egitea. Mundu errealean nola funtzionatzen duten webak ikastea. Eta horretarako erabiliko dituzte tresna batzuk, ikasiko dute tresna batzuk erabiltzen, izango direnak Postman. Postmak apiak testeatzeko balio du, orduan oso garrantzitsua da haiek hori nola erabiltzen jakitea, enpresak eskatzen dutelako, eta praktiketatik feedback hori askotan entzuten dugu, oso garrantzitsua dela ikasleek tresna hori erabiltzen jakitea, eta horrekin helburu hori izan da, oinarrizko edukia, bada bideo bat, 35 minutuko bideo bat, non nik azaltzen diet diapositiba batzuk. Diapositibak hemen daude, eta bada espada batzutan nik neu tapatzen ditut diapositiba ez puzzle, erabili ditut bideo hau egiteko, zeren eta oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan bideo interaktibo bat egitea. Bestela jarriko dute dakizuen moduan. Web garapenaren bizitza osoan zehar web batzuk edo zerbitzu batzuk eskaintzen dizkigu. Adibidez, eguraldia zein izango den jakitea. Eta hori dela eta webak egiten dutena bada informazio hori leku batetik bestetik atera eta dena delakoa. Orduan, jaten da bideoak galderak egiten. Kasu honetan, ez du zentzua. Adi egon badira, galdera erantzuten jakingo dute. Eta zentzua dauka leku berdinean gure webaren funtzionalitate guztia izatea. Hori da gaur ikusiko duzuena. Eta diapositibak ere badauzkate hemen, kanbas batean sortutakoak dira, eta haiek deskargatzeko edo imprimatzeko edo dena delakoa. Eta, badauzkate argazkiak eta dena delakoa.